Y cuando yo las conversaba. Bueno, ikasturteari jote, indartsu eta gogotsu ekin diogu, hasieran eskolan martxan batu behar izan dugulako, baina kontinua orain ja txikiekin hasi gara, eta atope harreragian gaudelako, baina gogotsu. Aspaldiko beharra zen bai lurra aldatzea, nuen lurra zen gorri bat, poltsak pila bat zituen, leku batzutan oso zahartuta zegoen, eta horrelako lur bat izateak eskolan aurrentzako ezintzaia taldeanako eta eskolako bizitzarako lasaitasun handia ekartzen dugu, koloreak eta denak lasaitasunera ematen gaitu. Estalpearekin ere oso pozik gaude, azkenean hemen zonaldean euri asko egiten du, eta lehen bagenuen toldo bat, baina ezin ginen egunero atera. Eta orain honekin egunero ateratzeko aukera izango dugu, haize pixka bat hartu eta barruta sartu. Horrelako eskola bat izateak baiaran, uste dut, familienako oso lagungarria izaten aldela, ez? Ditzen aldiren bertan bizitzen, lan egiten aldut hemen, ez dire kanpora joan behar, ez dutelako horrelako zerbitzu bat, eta oso interesgarria eta egokia dela iruditzen zait.